Ta hiru. Nazioko irratia, Euskal Herrikoa, Iturraki da, zure irratia. Egunon entzule maiteo, Iturraki irratia entzuten ari zara. Ni Matias Proz nauzue, eta nire lakidea Ramon Caldero aurkeztuko dizugu gaurko saioa. Zer moduz, Ramon? Ondo, eta zu? Ondo, gaurko saioa konbidatu berezi bat dugu, Ibi Pelai. Hori den ni ez? Izi du zuzenengo deita. Abai, orduan agur bat a la mama, al papa, al Joni, a la Jenny, al Ritza y al Marco. Mi esker, Ramon. Orain saioarekin jarraituko dugu. Eta zuek entzoleok, galderak egin nahi baduzu gure gonbidatuari, deitu 906-453-452. Llámanos a cualquier hora ya se encarga de solucionar mi contestador. Toda su preocupación. dei badu, kaixo, egun, nor zaitugu? Kaixo, ni Pepito Guanada naiz. Eman txapa, compadre. Umean, nondik atreatzen dira? Mesedez, galdera serioak egin. Guztiak egon bezala, platillo galarian etortzen dira. Beste bat dugu. Egunon, nor zaitugu? Hola, yo soy Montserrat Emezet, eta no parlaban euskara. Egunon Montserrat. Esan dizut kamaritza Montserrat, seguro. Jo, segurro? Nire papa esaten ditu burro. Bostu! Beste bat dugu, nor da? Hau atsegina izatea espero dut. Kaixo, gauz bat esan ez diot Pelaizi. Neta, se encuentro sente, señorita. Pelaiz, ipurdi amore jartzen dizu. Ai, papa, ahora voy. Pelaiz etxera joan dele zurrengo gaia pasatuko gara. Txiste euskalduna. Horretarako sakanako benetako euskalduna ekarri dugu. Kaixo eta egunon. Alde batetik zer esan nahi dizugu. Mila esker gure saiora etortzeagatik. Zer dela eta hitz egiten duzu horren euskara zaharran jatorrean? Beno, ura familiutik datorkit. Nera gauza guzti, euskaldun zaharrak dire eta golekin. Denbora justu gabiltzan ez eta entzule galderentzat utziko dugu denbora hori. Dei bat, nor da? Kaixo, alai barretzen ozu, eta beti galdetu dut izan dio, nire buruari, ia zergatik duzuen irati formalagoa eta tutoriago bat egiten irati zakar honien horrez. Beno, komentario desatseginak zuzara @euskaltel.es erabidali. Urrengo deia, nor da? Kaixo, Antxon Belostegi Goitiparragirretxea naiz. Nola? Antxon Belostegi Goitiparragirretxea! Bale, bota galdera. Nongo txistora da berena? Hori galdera za. Beno, kiun bezala, arbiziko txistorra da berena, hombre. Mi esker, agur? Denbora justu gabiltza. Horregatik, azken dira izango da hurrengoa. Egun. Kaixo, nekin naiz, hemen dago lagunekin poteak hartzen, eta nongo salgarda da bedena jakin nahi dugu. Hora izela bada. Nire probatu ditu honetik, gehiak gustatu zaidana zugarri bada, baina, Moie. Beno, gure denbora bukatzer dago. Mila esker hona tortxagatik, eta bihar arte entzule maiteo. Agur! Matias, Protz, Joseba, Pelai, Eder. Ramon, Joki. Pelai zenaita, Joseba Berriro. Antxon Belostegi Goitiparragirretxea, Ekine, Luka. Euskalduna, Joseba. Alai, Joseba. Pepito, Luka. Montse,